Kaixo gutrik taldea, Xabier Naia Jazketa Aitor, eta oraingo honetan irakasleentzako birautako bihotz baltekin gatoz. Zergatik aukeratu dugu ikerketan oinarritutako ikaskuntza? Laburki azalduz, zuzeneko esperimentazioen bidez, jakin mine, pentsamendu kritikoe eta kontzeptu zientifikoen ulermena bultzatzeula. Eta, norentza dago biderauta proiektu hau, lehen hezkuntzako 6. maila bideratu dugu, eta hortako bi jarduera esperimental diseinatu ditugu. Lehenengo jardueran, objektu astunek beti ondoratze deben, o harinek beti frutatze deben aztertzen da, eta bigarren aldiz, aztertzea nola egiten duen objektu batek, objektu baten formak, haren frutagarritasunien, nahiz haren pixu ez aldau. Beraz, gaiek izango litezke batetik dentziadie eta bestetiken objektu baten forman zer agindoken frutagarritasunien. Eta bestetik, gure lana Euskal Autonomia Erkidegoko kurrikulumin oinarritzea eta bat dator este kompetentziarekin. Eta hortaz aparte, honako hauek die erantzien kontzeptu gakuek, hau da masa, volumena, dentziadie eta frutagarritasune. Eta esperimentun bidez ikasleek hipotesiek planteatzeko, aldagaiak identifikatzeko eta fenomenuk behatzeko gaitasune garatze eta baita ere ondorioak ateatzeko ere. Erantzien gaitasun espezifikuek barne hartze ditu pentsamendu kritikoen erabilera, esperimentazio kooperatibue, inguruneko fenomeno fizikoen interpretazioe eta baita ikasitako testu inguru realien aplikatzeko gaitasun ere sustatzea. Lehenengo esperimentuen ikasleek hainbat material alderatzen dituzte, esateako barri eta egurre, eta uretan dauken portaera behatzen dute. Hipotesiek formulatzeko uren desplazamendugatik volumena neurtzeko eta albada objektu pixatzeko eskatzen zaie. Helburu da ulertzie pixuk ez ezik volumenak eta materialan dentziadieke zehazteula objektu baten flotatzen duen ala ez. Eta bigarrenik forma aldau ez, plastilina bidez ingo dugu bola trinko bat, eta bestetiken ontzi forma duken forma emango jau, eta horri esker forma aldaketak masa aldatu gabe batez besteko dentziadi nola alda dezaken eta flotagarritasunei nola eragin dezaken jakin leikeu. Bi jarduera hauetan irakaslik gidari rola dauke, eta hortako galdera zuzatu beharritu, konparazio proposau, emaitza itxik edo emaitzik ez eman, interpretatzen lagundu, segurtasune bermau, lan kooperatibo sustatzen zaia berda, eta azkenik ioi ereduei ioi eredukin bat etorriz, pentsamendu zientifiku sustatzen lagundu behar du. Eta aldi berien garantitzu da ikasliek zeregin aktibo hartzie, hipotesiek planteatzie, aldagaiek identifikatu, emaitzak neurtuta erregistratzie, ondori jukatea eta azkenik prozesuaz gozatzea. Eta multzo hontan, bideo hontan, azalduko dugu urratxez urratx, esperimentu bat nola jorra beharko dan aurrera mateko ikasgelan, eta gatza eguna da, martxan jartzea. Eta orain, esperimentuari ekingo diogu. Lehenengo esperimentuan, honako material hau erabiliko dugu. Plastikozko edalontziak, ura, egurtzatia eta ardia. Lehenengo pausuan edalontzia taper barrura sartuko dugu. Orain urez beteko dugu goaraino. Hurrengo pausuan harri bat barrura sartuko dugu, eta erortzen den ur kopurua harria okupatzen duen volumena izango da. Hurrengo pausuan edalontzia aterako dugu barrutik, eta taper barruan geratu den ura beste edalontzi batean botako dugu.
hori gerorako gordeko dugu, eta orain harria dagoen edalontziko ura txaperrera botako dugu. Orain bi edalontziak hartu eta eskuz bien arteko pisua kalkulatuko dugu. Kontuan izan da bien volumena bera dela. Ikasleek esango dute harriak pisua handiagoa duela. Esaiezu ikaslei espazio kopurua hartzen duten bi gauza alderatzen badituzu, astunena trinkoagoa dela. Kasu honetan harria. Horregatik harriak dentsitate handiagoa izango du. Orain prozesu bera egingo dugu, baina egurtzatiarekin. Edalontzia sartu. Oraino beteko dugu. Eta ondoren egurtzatia bota. Egurra kenduko dugu, edalontzia atera, eta erori den ura jasoko dugu. Egurra edalontzia honetara botako dugu, eta bien arteko pisua kalkulatuko dugu eskuz. Bien arteko volumena bera denean. Ondoren, ikasleek esan beharko lukete urak pisu handiagoa duela. Esaizu ikasleei berriro ere espazio kopuru bera hartzen duten bi gauza alderatzen ditugunean, astunena trinkoagoa dela. Beraz, dentsitatea urarena handiagoa izango da. Orain, objektu bakoitzaren volumena neurtzeko desplazamendu metodoa erabiliko dugu. Lehenengo, bete edalontzibaturarekin altuera egoki bat izan arte. Sartu objektuetako bat eta neurtu zenbat igo den uraren maila. Azken kantitateari, hasierako kantitatea kendu desplazamenduko volumena lortzeko. Ondoren, gauza bera errepikatuko dugu harriarekin. Berriro ere, azken kantitateari hasierako kantitatea kendu desplazamenduko volumena kalkulatzeko. Orain, lehen egindako esperimendua konprobatuko dugu. Lehenengo harria botako dugu eta berez ondoratu egin beharko litzateke, bere dentsitatea handiagoa baita. Bigarren kasu honetan, egurra botako dugu eta bere dentsitatea txikiagoa izan da flotatu beharko luke. Bigarren esperimentuan, objektu baten formak ondoratzea eta flotatzea alda dezakela uste duzu, orain probatuko dugu. Bigarren esperimentuan erabiliko dugun materiala taper baturarekin eta plastilina izango dira. Lehenengo demonstrazioa irakasleak egingo du eta ikasleek behatu egingo dute. Horretarako, plastilinazko 5 cm gehiagoko diametroan opil potolo txiki bat egingo dugu. Plastilinazko bolatxoa urrazalean jarri, poliki eta kontu handiz, eta ondoratu egin beharko litzateke. Orain, bigarrenik masa berdina eta forma desberdina duen plastilinazko zatitxoa erabiliko dugu ondoratzen den jakiteko. Ikusten denez, plastilina flotatu egiten du, beraz, formak eragina du, ondoratzen edo flotatzen. Eta bueno, ja bideoen bukaera iritsi gara, eta espero dugu bideo tutorial honek proposamen hau ikasgelan implementatzen lagunduko dizula, asmo didaktiko eta zientifikokin eta ikaskuntza esperientzia aktiboek, kooperatibuk eta esanguratxoa garatzen jarraitzeko abiapuntu gisa balioko dizula. Eskerrik asko zuen arretagatik eta ikerketan oinarritutako zientzian irakaskuntzaren alde egitatik. Agur!